hitz batean, elkarren artean hitz egin, erabaki eta eraiki. Non kalean, instituzioetan, herrietan, auzoetan, komunikabideetan, mintzatu eta elkarguneak sortu. Eta gakoa da akordioa. Edo hobeto esan da akordioak. Hori da gakoa. Akordioak maila eta kide ezberdinen artekoak. Pausuz pausu, urratzez urratz. Eta horretarako bi tresna erabiliko ditugu. Lehena da errespetua. Errespetua eskaini eta exigitu egiten dugu. Eta bigarrena da determinazioa. Prez gaude behar de lekuraino joateko. Eta ez dugu amore emango. Aurrera egingo dugu une oro.